horitzen naiz, ba, joaten ginela Amaiur menditaldera. Eta ba, zegoela beti gizon, ba, bueno, menditaldean ibiltzen zen, ba, beti esaten ziala. Areta, te voy a comprar el monte y el río, que yo no tengo, deitzen zen Fidel. Eta beti esaten ziala, eta nik ez, unidak dira, eta jazta. Gozatuko litzea da, ba, joatea, eta ea lotura hori berriz ere sentitzen dudan. Ba, joaten ginela Areta Ibaira, lagunekin, ba, dira, Zaragozako lagun batzuekin joaten ginen. Eta joaten ginen udaren bukaeran batez ere, baina urru gutxi zegoela eta ja ba errezagoa zela joateko. Ba hori ba txalde pasa, baina zera ba aitak bazekien non zeuden ba Galapagoak. Ba aitak esaten zian, ba hori ba oso leku lasaia zela, nahiko solitarioa. Solitario salvaje esaten zian. Eta orduan ba oso gustora joaten zirela, ba hori, askotan udan pasatzen den bezala ba. Beti dena masifikatua dagoela ba, ara joaten zirela ba hori. Lasaitasun apur baten bila. Ugarrongo arroia joaten ginela, bai hori zela uste duzon alderik ba, lasaiena edo bainatzeko eta ere hoberena. Lasaitasuna, bakardadea, bai, bueno, ere, ba, izena hori duan ez ere da pixka bat, ba, lotura antzekoa, lotura, esan badaiteke. Eta oso garbia eta bainatzeko hasik urdina eta ere berdea esan dira denez, ba, hori oso, bai, oso salvajea zela eta. Nire gurasoak oso mendizaleak dira eta hori ba aita beti ba mendian ibiltzen da eta suposatzen dut ba areta mendiak ere izango zutela eragina eta ibaiak ere hor. Gurasoak ez diate horrela komplikazio gehiagirekin kontatzen esaten diate ba hori ba polita iruditzen zitzaiela. Bueno, esaten ziaten Ainhoa eta Aretaren artean zeudela, baina azkenean jarri zidatela Areta izena. Eta hori, Areta naiz.